Kaixo, gu Ander Sierra, Ander Alonso eta Julen Berrokal gara, gure eskolako hezkidetza taldeko partaideak. Ander Sierra lehen hezkuntzako 3. zikloko partaidea da, Ander Alonso hezkidetza arduraduna eta lehen hezkuntzako 2. zikloko partaidea, eta ni neu, Julen Berrokal, lehen hezkuntzako 2. zikloko partaidea. Aurreko bideoan hezkuntzako hezkidetzako arduradunek esaten zuten bezala, gure helburua bada ikasleen garapen osoa bultzatzea eta ikaslearen garapen azkea. Lehen hezkuntzan egiten dugun lana bada, elkarbizitza positibo baterako emozioen lanketa egin, ezta? Orduan apurtxo bat helburua izango zen, norberaren ezagutza sakona bilatzea eta pertsonen arteko zaintza ez estereotipatua sustatzea. Eta gure egunerokotasunean empatia bezalako balioak lantzen ditugu eta apurtxo bat egiten duguna da nortasunaren eraikuntza estereotipoak alde batera utzita. Gure ikastetxean espazioek berebiziko garrantzia daukate. Eta honen inguruan azterketa bat egin eta gero, konturatu ginen gure espazioek berrantolaketa bat behar zutela, eta espazio berdintzaleagoak eta erabilera bidezkoagoak behar genituela. Horregaitik eta COVID egoerak ahalbidetzen duen heinean, ahalegituko gara espazio edo eremu horiek berrantolatzen eta erabilera askotarikoa ematen. Gure egunerokotasunean bebai, emakumeen ekarpen sozial eta historikoa txertatzen dugu. Historian zehar emakumeek eukindako eta egindako ekarpen ikustezin edo ikusezintasun hori mahai gainean jartzen dugu ikasleekin batera. Da era honetan gure ikasleen iruditegia zabaldu egiten dugu eta neskak motibatzen ditugu.